nuestras hijas e hijos, aquí se nos ofrece este altavoz para gritar al mundo que hay niñas con pene y niños con vulva. Están aquí y son felices porque han sido valientes y aunque al principio no les entendíamos, nos han dejado claro quiénes son y sus familias hemos sabido escucharles y acompañarles, luchando muchas veces contra viento y marea. Y en esta batalla las familias no hemos caminado en solitario, hemos tenido vuestro apoyo. Mila esker bihotzetik. Zuek gabe ez ginateke hemen egongo, zuei esker ere ume hauek zoriontsuak dira. Zuek ari zarete gurekin batera mundu hobea sortzen, denontzako tokia izango duen mundu bat. Estamos cambiando el mundo. Y en un mundo que entienda la diversidad como valor, cada uno de nosotros también podrá ser quien realmente es. Este nombramiento es un reflejo de lo que es Bilbao, una ciudad abierta, preparada para comprender y cultivar la riqueza de las experiencias humanas, también la transexualidad. No sabemos qué tiene Marejaya bajo su falda y no nos importa, le queremos igual. Que nadie más sufra por no poder ser quien realmente es. Hori da gure helburua. Eurak eta zuek denak norbera den modukoa izan ahal izatea. Aske eta zoriontsu bizi ahal izatea. Beldur barik, eraso barik, ez dugu onartuko eraso transforik, ezta eraso machistarik. Ez dugu onartuko inolako erasorik. Que la educación sea la herramienta para construir ese mundo sin agresiones que soñamos. Gaur gurekin ezin direnak egon ekarri nahi ditut gogora. Bereziki gure ekai, musu handia bere familiari. Anitzak gara, munduak koloretakoa da, eta kolore guztiak ederrak dira. Y eso es Aste Nagusia, una fiesta llena de colores. Hemen denentzako lekua dago, aniztasuna da nagusi. Irrifarrez betetako egunak dira, gozatzeko egunak, norbera izateko leku bat, zoriontsu izateko esparrua. Que el mundo sea una infinita Aste Nagusia. Gora zuek! Abiatu da Bilboko Aste Nagusia, bakarra munduan, 9 egun eta 10 gauekoa. Aldarrikapenarekin batera zidria Bilboko jaiak izan ere, batetik erakundeetako, konpartetako zein herri mugimenduetako ordezkariek azpimarra berezia egin dute eraso sexisten kontrako mezuan eta balkoian Itxaste Nuñezek Paia konpartsako kideak bota du txupina eta Bea Zeberrek Naizen elkarteko bozeramaileak egin du pregoia. Haur transexualen eskubideen aldeko mezuak gizarteratu egin du eta mundua Aste Nagusi handi bat bilakatzea espero duela aldarrikatu du. Egun guztietan Bilbon Aste Nagusian gertatzen dena hemen Hamaika Telebistan ikusgai. Guazen jolasten, joko lizunetara, azte ezazu lotxa. Kendu zama, heldu eskutik, askaitezen dantzan. Azte beroa, errepide honetan, asfaltoa urtu da. Azte beroa, oiukatu du esatariak,
askoz ere lasaiago, disfrutatzeko pres, orain arte egon naiz oso urduri eta unkituta, baina jendeak esan didanagatik pregoia gustatu zaie, hori izan niretzako tentsio unerik garrantzitsuena behin pasata, orain posiz. Oso euforika nago oraintze bertan, oso momentu polita izan da, Arriagara irtetzea, plaza kolorez beteta ikustea, aldarrikapenez beteta ikustea, horrek erakusten du Bilbo bizitza daukan hiri bat dela, eta pasada bat oso polita. Zan ere leku batzuetan oraindik azaldu behar dute existitzen direla gure seme-alabak, ez? Eta hemen izendapen honek nik uste dut islatzen duela nondik jo nahi duen Bilbo eta bilbotarrak, ez? Aniztasuna balore bezala ikusten dutela, denentzako lekua izango duen hiri bat dela Bilbo, eta modu batean ere ekarri nahi nituen gogora gure seme-alaben errealitatea, nire elkartearen errealitatea, baina baita eskerrak emon bilbotarrei eurek ere parte direlako, mundu aldatzen ari garelako dena batera. Bai, hala da, zoritzarrez, gu lanean ari gara urtean zehar ere, aste nagusian zehar eta urtean zehar erasorik ez gauzatzeko, baina Gasteizen eta Donostian gertatu egin dena ikusita, gaur ere gogoraratu beharko diogu jendeari ez diogula erasotzaileak inondik inora aste nagusian lekurik egingo, baina tamalez pertsonaren bat erasoren bat jasotzen baldin badu, jakin dezala prest gaudela erantzun horri aurre egiteko, baina baita biktimari dagokion babes guztia ere emateko. Bai, guretzako kezka nagusia hori zen, ez? Erasorik eta arazorik gabeko aste nagusia nahi dugula, eta gizartea prest dago hori ez onartzeko eta gertatuz gero babesa emoteko biktimari. Orduan, mezuan ere pizka bat sartu nahi izan dut aldarrikapen hori, nola ez? Azken finean, sakonean dagoena berdina da, ez? Elkar bizitza eta bestearen onarpena, eta espero dugu urrengo aste nagusietan beharrezkoa izan behar ez izatea. Periferian bizi garenok aukera guztiak aprobetxatzen ditugu erdigunean gure burua ipintzeko, bestela gutaz ahaztu egiten direlako, eta gaur ere niretzat ogore bat da bilbotar bezala, baina ore bikoitza, hauze periferikoetan bizi garenok ere existitzen garelako, bilbotarrak garelako, eta guk ere jaia egiten dugulako, eta erdigunera ekarri behar dugulako gure burua. Ez dakit, lehenengo dengo dugu proba, zelan amaitzen dugun lehendabiziko egunean edo, eta hori ikusita gau ez ateratzeko aukerari dagoen, baina ikusita egunez zer daukagun, uste dut gutxi. Bai, ni gaurten behintzat gauetaz ahaztu egingo naiz, eta egingo duguna da, egunea zehar disfrutatu, ardo daztaketa dago, aukera ona izan daiteke, gastronomikoan, txikigunean ere, hor egongo gara txikiekin, eta normalean aste nagusian egiten ditugun gauza guzti horiek egiteko aprobetxatuko dugu orden. Nik enuke hobeto esango, hori izan behar da, eta holantze izan behar da. Eraso sexista barik jaiak nahi ditugu, holantze izan behar dira. Horrexetarako egiten dugu lan Bilboko konpartzatik, udaletxetik eta hainbeste erakunde eta jente desberdinekin, ezta? Eta egunero gure asmoa da, esatea, eguna ondo joan da, amaitu egin da, ez da ezer gertatu, eta benga, beste egun bat, eta holantze izaten bada, eta azkenean, aste nagusian amaian, esan badezakegu, ze ondo egon garen, eta benetako protagonista izan da, alaitasuna, parte hartzea, gizarteratzea, anistasuna, errespetua, nik oso pozik egongo nintzateke, nola ez. Neutzako, benetan dinotsut, ez dela disfrutatzeko momentu oso ez egokia, ze oso arduratuta zauz, lehenengo momentutik eguna amaitxu arte, beti, telefonoa begiratzen, beti zinegotzi desberdinekin berbaitzen, zer gertatu da, nola joan diren gauzak, eta, baina baita ere badauzkagu gure esparruak, gure momentuak disfrutatzeko lagunekin, familiarekin, eta saiatuko naz, nola ez, aste nagusian baita ere apur bat disfrutatzeko. Bilbon, anfitrioi onak garela, bisitariei egiten diegu harrera beti oso ona, eta beti nahi dugu Bilbora datozenak edo datozenek beraien asmoa izan behar dela, egin behar dute aposturen bat disfrutatzeko, gozatzeko, errespetua garatzeko, eta era horretan, eta holantze etortzen badira,
denok egongo gara batera disfrutatzen, eta hori izango da neutzako desiorik onena. Egia esan da nire lehenengo urtea, zinegotzi bezala, biziko dut Aste Nagusia beste perspektiba batekin, baina, ilusioz, hemen egotea, Marijaiari, agurra ematen ondo, ilusioz beteta, eta, espero dugu Aste Nagusia, denok ondo pasatzea, errespetuz jokatzea, eta, hainbat ekimen daude disfrutatzeko, eta hori da garrantzitsuena, 9 egun hauek disfrutatzea. Oso garrantzitsua da, disfrutatzea, baina errespetuz, eta, espero dugu eraso sexistarik ez egotea, eta, denok, bai gizon, bai emakumeak, festaz disfrutatzea, tranquil, lasaitasunez, eta, beldur barik. Txosnetan turnoak egingo ditut, eta, ere bai, beti bokatak jatea eta zuak ikustea beti da plan, egin behar dela bai edo bai. Eta, gero ere bai, gastronomikora joatea ere bai, gustatzen zait asko. Parte hartzen zu? Bai, lagunekin parte hartzen badute bai, beraiekin bai. Eta, ezke aurten ere bai, hainbat ekimen daukagu, bihar txikigune, beste era batea, baina hor egongo gara. Orantxe momentuan Marijaiaren zain gaude, ez gu hemen barruan, baizik plaza bete-beteta dago, eta espero dugu Marijaiaren etorrerarekin gauzak aldatzea zentzu guztietan. Emakumeen gauzak ere aldatu dezatela, eta jaiak ondo, libre eta bizitzeko aukera izateko. Nik hemen daukat Bilboko konpartzak atara duen pegatina, nik uste dut horrek esan nahi handia eta importantea dekola. Hori nahi dugu, ez dugu nahi hemen erasorik egotea, eta jaia bakean bizi nahi dugu, libre eta erasorik gabe. Eta hortik lortzen baldin badugu, gero ondo pasatzea, joatea toki guztietara parte hartu, gureak direlako, guretzat eginda daudelako eta guk egiten dugulako. Gauza pilo. Ez nuen imaginatzen horren beste gauza egongo zirenik, baina egunero ez dakit zenbat ekitaldi daude, saiatuko naz tokatzen jatazen guztietara joatea, eta egia da goizeko 10:00 aurrera ekitaldiz beteta dago Bilbo, gauza asko daude eta desberdinak jende guztientzako, eta bilarre lehenengo gauza egingo duguna da umeentzako parkea zabaltzera joango gara, eta gero hortik aurrera tokatzen dana. Hori argi geratu behar da, eta lehenengo momentuetatik esan behar dugu, kanpaina bat egin dugu, Bilboko konpartzekin eta dena, eta jarraitu behar dugu mezu horregaz, badirudi batzuek ez dute ulertzen, eta hori da. Gaur hasiko dira jaiak, eta oso posi gauz, baina, bebai, urduri, edo ez dakit nola esan, baina 9 egun izango dira, eta ikusita zer gertatu den beste lekuetan, urduri gauz, bai. Denetari, ni egongo naz kalean, goizoko 9etan egunero egiten dugu batzar bat teknikoekin, zer gertatu den, edo nola egon den aurreko eguna edo, baina, egongo naz kalean goizetik gaur arte, eta, saiatuko naz bai disfrutatzen, ezke azkenean jaiak dira disfrutatzeko, eta gaur ilusioz beteta. Bakarra dago 10 gauekoa munduan. Abuztuen Bilbon danok kalera, katuek eurek ber jaietan. Mari,
Pues sí, sin duda es la conquista de la calle por la gente, eso es la libertad, ¿no? Y al final que cada uno haga lo que quiera, siempre con el respeto. Es decir, la libertad de uno termina cuando empieza la del otro. Pero la verdad es que la Astenagusía tiene ingredientes para que la gente disfrute de un Bilbao que está maravilloso. Créeme que como persona que quiere mucho a su ciudad, para mí la mejor noticia que podríais dar en Amaica el último día de fiestas es que no haya habido agresiones de ningún tipo. Y por lo tanto lo que queremos es que la gente se desinhiba, pero con el respeto debido y disfrute de la ciudad. Por lo tanto, no es no y respeto. Y por cierto, yo tengo que dar un mensaje: si bebes no conduzcas. Y está el transporte público, que la gente coja transporte público y disfrute, y que tengan una buena Astenagusía todos los televidentes de Amaica. Yo no sé si vendrá, pero ya les invitaría. Lo que pasa es que yo creo que Pedro Sánchez está mucho más liado con temas más importantes que venir a la Astenagusía. Pero invitado, mira, le invitamos a través de Amaica. Venga. Aurten ez, jai hauek hartzen ditugu kriston gogoekin, ez 30 urte betetzen ditugu Kaskagorri konpartza, ia jubilatu behar da ez, gazte konpartza hau, baina kriston gogoekin, kriston ilusionarekin, Bilboko gazteok ekingo diogu jai hauei. Azkenan ez, Kaskagorrira hurbiltzea eta azkenan Euskal Herrian zoritzarrez aldarrikapen asko ditugu eta gazteok horretarako gaudela, ez? Azkenan biharko gazteok eta biharko Euskal Herria pizkat sortuko duguna garela eta gonbidatzen ditut dena Kaskagorrira gauza asko daudelako borrokatzeko. Marikaia bera, gure marikaia, Bilbora etorri da, Astenagusira. Astenagusi bakarra munduan, marikaia. Astenagusi bakarra munduan, marikaia. Guk aurten agian interesa jarriko dugu pizka bat, iaz gure konpartzekide bati jarri zioten izun batean, Bilboko udaltzain batekin euskaraz hitz egin nahi izateagatik izuna jarri zioten eta aurten gure mezuak hor indarra hartzen du euskaraz egiteko eskubidea daukagula gure artean eta edonorekin ere bai. Punki jarriko garela, jarrera hoietan, eta Bilbon bizi behar garela euskeraz, eta ja badera garaia euskeraz hitz egiteko, eskubide hori ukiteko eta aurrera jarraitzeko. Oso gogorra izan da, aste honetan pasatu dana Donostin, orduan espero dugu Bilbon horrelakorik ez egotea eta baldin badago jakitea erantzuna emango dugula, erantzun gogorrak eman behar ditugula eta azki dela utzea pakeetan, librea garela eta kaleetan jarraituko dugula. Eta gertatzen direnean, inork ez dituela jaiak disfrutatzen, denok sufritzen dugulako horrekin eta horiek ez direla jaiak ospatzeko modua. Eta emakumeak bakarrik joan algarera kaletik, mezu hori mesedez kentzea. Nik uste dut bilbotarron guztiontzako dela nahiko berezia, eta egia esan lehen aldiz hemen barru hontan, giro hontan, eta berezia ikusi dugu nortu diren aurkezpena, eta testigo aldaketa hori urtez urtekoa, eta orain arte beti kanpotik, beti nahiko guztita, nahiko zikin, eta hemen egia esan beroa nahiko dago, baina gustora. Egia esan gaur nahiko parranda botatzeko asmotan etorri gara, beraz, kuadriakoekin bildu, eta gaur behintzat hasiera ona eman, eta gero astean plan ezberdinak, eguneko planak ere onak daude, beraz, pixka bat denetarik. Argi dago, eta gainera ez da emakumeen ganako zerbait bakarrik, baizik eta gizonezkoak dugu ardura horik handiena nik uste dut kasu honetan. Eta hor erantzuna eman behar dugu, bai erasoak ez egitean eta ikusten ditugun orduan batez ere aurpegia eman eta inguruen daukagunari defentsa hori eskainiz, ez?
hay algo para olvidar. Arratsaldeko 5 inguru konpartzen jaitsiera hasi da San Antoneko zubitik. Iazko txupinerak eta aurtengoak hasiera eman diote kalejirari. Eguraldia, alde eta giro apartarekin aldezarrean zehar sartu dira konpartsetako kideak. Hemendik eta Arriagara artera joango dira txupinaz gozatzeko. Caliente. Ay, morirse en Bilbao. No hay nada mejor. Quemar la vida para volver a nacer de nuevo en tus brazos, para volver a nacer de nuevo en tus brazos. Izugarria da horren beste jente kalejirari harrera ematen eta grabatzen, agurtzen eta argazkiak ateratzen oso polita eta onkigarria eta oso maitatuak sentitu gara. Tanto tiempo a tu lado, quisiera marcharme. Sabes que me voy para echarte de menos. Nola hasi dituzue jaiak? Ba, ikusten zuen bezala horako biribilketa handi batekin, kriston gu daukaguna paiarekin, baina bueno. Muntaja, zaila izan da urten? Gogorra, baina ondo egin dugu bintzat jende agertu da, jende gaztea batez ere, eta orduan erraz egin dugu. Guzti zaude, zer ibilizara? Paiaren erruz izan da dena, paia hasi da guda honekin. Baina ez dakite, guda bat azterakoan, hasi barzara irabazi alduzunean, baina beraik hasi dira, ezi dutenean irabazi. Ederrean, betiko lez. Azkenean eguraldia lagun denean, konpartzakideok biltzen gara, ja urte oso baten ostean ja gogotzu, eta, bueno, dana emateko prest eta jaiaz gozatzeko prest, noski. Gainera orten txupinera gure konpartzakidea da, beraz, behan egongo gara babesa dirazten eta animatzen. Gutxi barro ingo dugu txupine. Benegan, jantzizara? Bai, hombre. Daukatzu edo? Bueno, ez gintze badeko, teskuen. Horrela pasatuko dituzu jaiak? Ba, bai. Benagaz, baina beno, txiro. Bai, hombre. Momentuz gogotxugaz, oin gutxi barru txupine eta ja atope. Aste osoan atope. Heldu eskutik, has gaitezen dantzan, azte beroa, errepide honetan asfaltoa urtu da. Azte beroa, oiukatu du esatariak. Azte beroa, Zelan biziko duzu ez Bilboko maizen? Parranda osoz, askatasunez, eraso gutxi baldin baiano batez bez, eta, bueno, ez da ginat, hauek danak gurekin daude nurren urtean, eta, bueno, bitartian, hemen gurekin eukiko dugu argazkian bitartez, edo, baina besterik ez. gaitezen dantzan, azte beroa, errepide honetan asfaltoa urtu da. Azte beroa, oiukatu du esatariak. Emon, utzipenek eta zato zantzan lotxabarik, emon. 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 Utzipenek eta zato zantzan lotxabarik. Utzipenek eta zato zantzan lotxabarik, emon. Utzipenek eta zato zantzan lotxabarik.
Patxiko orain dela 32 urte sortu zen edo hasi zen, bere izenak esaten duen moduen Patxik hasi zuen honen ibilbidearen hasiera, bera eta beste lankide bategaz hasi ziren. Urteak pasa diren moduen jende gehiago joan da kooperatiba hau handitzen. Oin 24 pertsona gara kooperatiban, eta hasiera baten 4 pertsona izan ziren hau sortu zuten. Kooperatiba izatea bere printzipioak eta bere balioak hortan sinesten direlako. Horren printzipioak ere badauz hemen sartute, kooperatiban bazkide guztiek hartzen dute erabakiak. Urtea amaitzean asanblea orokor bat egiten da. Bertan urteko gorabeherak, bai ekonomikoak zein kooperatibari buruzko edozein gauza gertatu denak azaltzen dira, zelan doan eta norantzekoa zen, eta bertan denon artean erabakitzen da egin behar dena.